Eguerdion guztiok eta eskerrik asko etortzeagatik. Euskal Eskola Publikoaren matrikulazioa kanpaina amaituta, zentzu askotan zaharkituta dagoen gure hiriaren eskola maparen azterketa egiteko ordua da. Auzo batzuetan eta zenbait barrutuetan hainbat arazo ikartzen dira. Masifikazioa, plaza falta dira, ez dira eskola ziklo guztiak eskaintzen, ezinezkoa da auzoan D ereduan matrikulatzea edo aurreskolak oso garestiak dira. Horregatik, EH Bildun beste neurrien artean honakoak proposatzen ditugu. D ereduaren aldeko apustua irmoa egingo dugu. Ezin da onartu Otxarkoako ikastetxe publikoetan A eredua besterik ez eskaintzea. Hala, gaur egun Bilboko 11.000 bizilagunek oraindik ez daukate beren auzoetako ikastetxe publikoetan euskeraz ikasteko eskubiderik. Egoera hau bidegabea da eta sentsibilizazio kanpainak antolatuko ditugu ikastetxe guztietan D eredua egongo dela bermatuz. Bestetik, aurreskola zerbitzuaren gabeziak azpimarratu behar ditugu. Erabiltzaileek ordaindu behar duten kuota oso handia denez, aurreskolak ez dira zerbitzu unibertsala Bilbon. Gaur egun gogoera ekonomikoaren ondorioz, Bilboko 13 aurreskolatako batzuk ia utzik daude, adibidez Otxarkoakoa edo Arandoitukoa. Hala ere, zerbitzu horren premia nabaria da. Horregatik, jantoki zerbitzurako diru-laguntzak berrezarriko ditugu, eta zerbitzu hori unibertsalizatzeko eskatuko diogu Eusko Jaurlaritzari. Bitartean, jantoki zerbitzua erabiltzea ahalbidetuko duten diru-laguntzak eskainiko ditugu. Halaber, aurreskola zerbitzua ahalik eta auzo gehienetara hedatzeko plan bat egingo dugu. Eta Bilbo, LOMCEen kontrako hiria izendatuko dugu. Berriro ere, PNV-ren bi jokaera kontrajarriak ikusten ditugu. Madrilen, ministrori aurre eginez, eta Euskal Autonomia Erkidegoan ministroak agindutako guztia puntuz-puntu betetzen. Euskal Hezkuntzaren komunitateari jaramonik egin gabe, eta lehen hezkuntzarako hirugarren mailako ikaslei ebaluazioa frogak eginez. Gure hezkuntzaren alde eta inposaketei aurre egiteko autua egiten duten orok, Bilboko EH Bildu ondoan eta bide lagun izango baitu. Horregatik, datozen asteetan, LOMCEen aplikapen praktikoa suposatuko duten hirugarren mailako umei egin beharrezko azterketa horien aurrean sortzen dien iniziatiba oro babestuko dugu. Bilbon, aplikapena behartzen den eskoletan buratzen dien iniziatibak ere babestuko ditugu. Kaletik eta udaletxetik, konpromisoa berartzen dugu LOMCErik gabeko hiria izan dadin Bilbo.